Astean behin ikusteko aukera izango dugu. Eta gure ikastetxean euskarak 365 egun dituela adierazteko erakusleiho bat izango dugu. Aurrera eta atzera ibiliko da euskararen soka. Altxor bat, nire aurrekoak pasadiaten altxor bat, eta nik zainduz urrengoek pasabehar diotena. Euskara, bizitzeko modu bat. Hitz batean ezin da definitu, baina oro har, goxotasuna, maitasuna, ondarea, arrotasuna, parranda, ikaskuntza eta irakaskuntza. Bizimodua, eguneroko tresna, komunikatzeko tresna. Euskara niretzat da zerbait magikoa, ehunka urtez bizi iraunduena, ez dakigu nondik atera da, eta oraindik gurekin dago, eta gure eskutan dago mantentzea, zerbait magikoa da. Euskara ez da nire ama hizkuntza, baina oso kutxuna dut eta egunero erabiltzen. Niretzat euskara da gure nortasunaren oinarri nagusia. Irakasle bezala bizitutako momentu bat, Egunero aurreskolan sartzen naizenean. erraminta bat, Soldadura makina. Zeharkako gaitasunak. musika talde edo musikari bat, Kostatzen zait aukeratzea, baina bat aukeratzekotan Roper Rodorika. Entosa albiento, esango nuke. Azken urtetan seme-alabekin lua-lua edo amaren bularra. Nostalgiko bezala eskakitan, esan behar dut. Egurra eta kito. zein da zuretzako euskarazko hitzik edo esaldirik politena? Zer modu zaude? Uxurika eta nahi dizu sekula. Esango nuke aita. Eskolako leku kutxun bat, niretzako irakasle gela, hor da saixoa da. Hemen goiko patioan, ibiltzen dute pila bat, eta ikusten da hortikan, darra eta mendia eta guztiz, prezioso. Eskolan bizitutako momenturik onena? Lehenengo batxillerren egin genuen Italiako bidari. Tortilla patata txapelketa irabazaren unian. Nian hitz, ez genuen irazi, baina trampa pixkatekin zoze lortu genuen, luntx bat. Guraso bezala ikastetxean bizitutako momentu bat? Agian aurtengo gau beltza. Une oso berezia iruditzen zait familian festa. Eskola bera, oroitzapen oso polita dituterako lagunekin, eta baita ere boskoan itzen. Lehoi errega musikala debatxe baten gauzatutako ekintza bat. Beti gogoratzen naiz, bazkalduta etorri, eta pelotan ibiltzen ginela, frontoian, eta eskuk hazi eginda, gero marrazkia egitea juten ginela, eta eskuak dardarka eta marrazkia egin ezinik, hori asko gogoratzen ez.